ametsen garretan dagoen idean barnanoa eta ene oinak lurra ukitu orotan egundoko aritza sortzen da. Ez zuetara etzara ni bezelakoa oieroa ondarrean eginatza neurtzera oraindik ere atzera atza neurtzera begiratzen baituzu begiratzen baituzu zu bezelakoa nahi zoi gaua isila eta sakona haine bakardadearen bihotzean bada erditzen ari den jainko sabar eta bertan zerua ta infernua bat egiten dira. Ez zuetzara etzara ni bezelakoa oieroa oraindik ere oinazeak ikaratzen bai zaitu eta osinaren dei kantak izitzen zu bezelakoa nahi zoi gaua pasa eta ikaragarria ene belarriak menperatu herrien enperatu herrien garrasiz eta haztu lurren asperenez beterik baitaude.